Agustin Arenas naiz, eta 1986 urtin Azpeititik Annapurna bira egindako espedizioko filmatzeko arduradun izan nintzen. Espedizioa filmatzeko arduradun. Ni Kepa Orbita naiz, eta Azpeitiko zineklubeko kide naiz, eta kulturaz kooperatibako langile. Zan iazko abuztu eustet zala. Agustin Arenas Annapurnako dokumental honen egile izen zanako, etorri izan gurana korto pelikula baten, are berreskuratzeko proposamen batekin, ez? Eta hortan eginela, derrepente botazio, badaola beste dokumental bat, Annapurna juntzila, eta orduan gau ginen, ez dakit, nik nauken horren berri, eta kontazioen historia eta iruditu zitzegun oso balio handiko eta balore handiko historia zala eta jasota zehola dokumental baten. Lehenbizi sortu zen espedizioen ideia hori, eta idea hori sortu zen Josu Bereziertuan burun. Garai hartan Josu Bereziertua gazti zen, zabilen ametsetan Himalaia jutekin, aurretiken Perura eta Indezazken aldeta eta beste espedizio batzuk, giro ondo jezauen Azpeitin, gauze horietako. Eta kasualitatea gertazan, beha ja aizan Himalaia joteko idea horrekin. Eta Azpeitiar kuadrilla bat juntzan, 83ko udazkenien, eta horiek etorri zianin, ekarri zituen Annapurnako trekinea, intzeben Annapurnako trekinea argazki batzuk. Argazki horietan, argazki hori proiekta zituzten lagunonan, hemengo Mendizale elkartin, eta argazki horietako baten ikusten zen Annapurna bi mendia. Orduan, Josu Bereziertua ordureko bazebilen Himalaiako amets horrekin, eta argazki hori ikusi zunin gerazan maite minduta mendi horrekin. Eta hasi zen ja lagun hartin proposatzen jongo alginen, nola ingoen duen, eta bar. Eta ja pixka bideratu dezakela proposatu zin filmatzia. Eta horrenik erabaki behar nuen nola filmatu, ze formatutan, eta pentsan nuen 16 mm filmatzeko abentura bazala. Orduan nire konpromiso izan zen, Josukin alnun lekuraino joko nitzela, eta altzan lekuraino emango nule, tresna altzan onena filmatzeko. Zeretiken, klaro, 7 mm gora filmatzea 16 mm kamaraztun batekin, ia ezinezko da, ez lehen da ezuin. Eta handik gora, prestagen duen kamera txiki bat, oso txikia zen, tamaino entegotxi zen, kuerdakin ibiltzen zen kamera bat zen, eta 16 mm kaset bat ibiltzen zuen, minutu erdi gukola. Eta hori prestagen duen altureko filmazioak egiteko. Kontu neuki, gabiltzela alture oso ondietan, handaun argile ez dago sinisterik, zenbat argi daun, elurre dago, argi asko dago, atmosferarik ez dago apenas, arnazi hartzea asko kostatzea, eta zailtasunek handia die. Eta pelikula oso sensiblea denez argirea, kontu oso handiekin ibili behar da, ez da jen belau, ez da jen zerrikerto batetik argile zartuta dena izorau. Orduan, zailtasunek bazan. Pelikula mantentzea, belatu gabe, kondiziotan, osberukin, kongelazio puntun, eta baita ere bateriak. Agustin Madrazo, nerekin juntzan lagune soinu teknikari bezala, eta aparteko zerbait gertatzen mazan beti konpontzeko preste hote zana. Modla zuen zea bat, konexio batzuk egin zituen, ahalbidetzeko petaka bateriak, Zegasa fabrikatzen zituen, bere garaien, pilo bat lortu gendun, eta petaka bateria horiekin alimentatzeko 16 mm-ko kamera. Bateria horiek epeli mantendu bertzila, zetik otzen ez zuten funtzionatzen, eta epeli mantentzeko inberrizu nuen, kaltzetin zar batekin poltsiko bat, zea forro polarran barruko den poltsiko bat jozit, eta gordetzen un bateriek gautegun, zera bateriak egiten ulo. Erreia asko zartu zen, proiektun, eta maila guztietan. Eta gaina harremanaz oso zuzena zen. Kalien, erozinek geratzen egitun dezaziun ze, eta ja, prepatzen nahi eta. Gero, enpresaiek ere asko bustizien, diru jarri zeben, eta, ez da imaginatzerik, zenbateaino, noaino iritsi zen, hori, ez mezu hori. Anedota bezala, Frantziskanatako monjak klausurako die, eta Josemai Azpiazuri, okurri zitzekon, nola, kanpin dendatan publizitatea
publizitate kartela josi bertzien, monja izkatzie, lan hori zetik jostune die. Eta orduan, badauzketa argazkiek, azaltzienak frantziskanateko monjak, kristaleria ezepita, grafikaztu eta kartela josten dendatan, gero alturetan jarriko zien dendatan, poliziatik josten. Buelta ginenin, etzan dena hain erresa izan. Buelta ginenin, gailurri gabe buelta ginen. Eta garai hartan gailurrezan dana. Orduan, buelta ginenin gazken duen, ez dakiz, 1.000 metro pelikula rebelatu behar zirenak, eta diruik ez. Azken lortu duen 2 urten ondoren pelikula eitia eta proiektatzia. Okurru zitzegun bigarren dokumental bat eitie. Izene, Laotaseko dokumental horrek jasotzena da espedizio horrek han eintzuna, ez? Kanpo baseko irudile daude, Anapurnako irudile daude, oiloera saiakera horren irudile daude, baina ez duena jasotzen da urte hartan Azpeitiko herriek nola erantzuntzun, behaien nola bizi zentzeben behaien proiektu guzti hori. Eta orduan pixkat hori jasotzeko eta histori hori dana borobildu eta lagatzeko pentsatu genuen bigarren dokumental bat, motz bat, baina juntzien mendizaliekin bigarren dokumental bat eiti ez. Bi dokumentalak egin behar baldin baiteu, 4.000 euroko aurrekontu bat zitzeiten nahi gaz. Eta bueno, bide pribauek eta aigea lantzen, baina ikusi genuen beste bide bat zegoela Gipuzkoko Foru Aldundiek eta goteok daukeben hitzarmen bidez, matchfunding bitartez, zegoela, horrea proiektu aurkezti zegoela, ez. Orduen orain dakeuna da urrian 23 baino lehen 10.000 euro lortzeko helburu, ez. Eta hori lortzen badeuk gero dazkeu beste 40 egun, optimo izango litzeken 24 hori eta aldatzien. Lehenengo dokumentalaren, Laotasien grauzan dokumentalaren digitalizazioen martxan dago. Faltaz askona da argi ikutuk eta soinu ikutuk eta itie. Eta hori egingoa. Eta orduan ikusiko duena da matchfunding honen bitartez da zer lortze duen da noaino aldatzegan, bigarren parte horire eiteko aurten. Aurten ez badeu lortzen, hor gehokoa aurra behirarea beste bide batzu lortzen baiteu, baiteko.